konturatzerako 20 urte igaro dira. Zerrenda amaigabe bat osatuko lukete 20 urte horietan egindako ekintzek, aldarrikapenek edota festek. Bilgune feministako kideok oso harro gaude eginiko ibilbideaz. Euskal Herri feminista helburu genuela sortu ginen, eta hasieratik konbentzituta egon gara herri mugimenduak bide horretan ezinbesteko zutabe direla. Feministak blaitzeko etengabeko lanean aritu gara, eta Donostian ere hala aritu gara. Horren adibide dira, kide feminista ezberdinen artean sortutako Talaia, Zirgari eta bestelako landaldeak, edo eta Sardinera kofradia. Eskertze eta besarkada handi bat Piratetako kide feminista guztie. Asko dira borroka feministari esker alor ezberdinetan egindako aurrera pausoak. Lan ere muan, kiroletan, hezkuntzan eta baita jai herrikoietan ere. Gaurko txupinazo honetan azken horretan jarri nahi genuke arreta. Zalantzari gabe, eraso matxisten aurkako borroka izan da jai herrikoietan mugimendu feministak egin eta egiten duen lan agerikoena. Protokoloak aurrera eraman, erasoi erantzun, mobilizazioak antolatu, brigadak eta puntu moreak aurrera atera, gaueko manifestazioak antolatu, horien amaiera urrun ikusten badugu ere, ozen esan nahi dugu, nazkatuta gaudela, ez dugula eraso matxista, transmaribiboi fogorik eta rasistarik onartuko. Aski da, denontzako seguruak eta gozagarriak izango diren espazioak nahi ditugu. Eta autodefentsa feminista armatuta jarraituko dugu. Ez dugu gure askatasuna mugatzen duen mekanismo polizialik behar. Ez gaitu aske sentiarazten, are gehiago biktimizatzen gaitu. Bide horretan, erasotzaileek eta konplizeek ez duzue lekurik izango. Gizonak, hartu dagokizuen ardura, eta utzi gu erasotzeari eta erasotzaileak babesteari. Erasoen kudeaketez gain, bestelako gaiak ere mai gainean ipini ditugu. Antolakontzako lan banak eta desorekatuak, musika taldeetako emakumeen presentzia urria, eta bada bilgune feministak egindako beste ekarpen handi bat ere, plazerari jai herrikoietan aldarrikatutako lekua. Etero arautik kanpo eraikina ditugun bestelako harreman ereduak erdigunera ekarri. Ligote osano aldarrikatu eta disidentzian kokatzen garen ongorputzei bide eman. Esan beharrik ez dago oraindik bide luzea dugula egiteko eta guk indarra soberan dugu horretarako. Feministok gure artean saretzen eta antolatzen jarraituko dugu. Ez dugu zalantzarik bide horretan zuek guztiokin topo egiten jarraituko dugula. Amesten dugun jai eredu feministaren alde borrokan. Aurtengoa izan dadila beste urrats bat bide horretan. Gu gozatzera etorri gara eta ez gaitu inor geldituko. Gora bilgune feminista! Aurtengoa berezia izango da. Bi urte gogorren ondoren iritsi gara azkenean aste nagusira. Asko hitz egin dugu zaintzaz azken urteotan, baina elkarrekin gozatzea, elkar gozatzea eta elkar goxatzea hori bai dela osasuna. Beraz, biba festa, biba eraldaketa eta biba pirata. Gora Donostiako piratak!